orain artean aritu gera honek zaztatanik zula. Geure arteko ikamika honek gidatu digu brujula. Baina lehenago aipatu detnik, mirari erdi mardula. Onartu zazu gure aurrean, jende gaztea degula. Jende gazteak beti izan du, brilua eta sasoia. Afalkide bat izan dugu gaur, hori dugu arrazoia. Isilik ere etzan egoten, mingainen falta erdoia. Herri hontako tximistak dauka, ordu terdiko trumoia. Alaxe da bai tximistak dauka, argita indar bapua. Horrek txikina edota mena edukiko du lepua. Gazte asko heldu zaigula ona, zen nik lehen esandakua. Eta tximista gehien ez dugu, gaztea izandakua. Bizikletan ibili omen zan, etzan ibili hain erren. 10 bat lagun irtendakoan, gelditzen zan 8. Kontadorregin ibili zala, aldapetan ia erren. Albertok ies egiten zion, hau ez aguantatzearren. Garai batean Iberdrolako ziklista honek ze pinta. Argia zanda indarra zuen, baina tropelean tita. 3 bat ume ba omen dauzka, ala zaigu iritsita, oain eskapadak egiten ditu, tropela etxean utzita. Tropela etxean uzten dunean, aitzakiak barra-barra. Honen ziklista ibilbidea, nahi dizuet azpimarra. Mutil bizia ta indartsua, dirudi argi indarra. Tximista batek noiztik izan du, Iberdrolaren beharra.
garaiaietan akordatzen naiz, eta hortara gaitezen, kontadorrekin talde berean, zebilen bera hain zuzen. Ganar es siempre mi meta fija, kontadorrek zion ozen, honek zumeta berekin zeukan, eta azkena heltzen zen. Ziklista baten ibilbidean, haze hormona eztan da. Leno esan dit garbian nintzen, sinistu ala esan da. Irunaldeko arategiek, bazeukaten propaganda, besok jasotzen ez tegerreza, peskaderira joan da. Baina txirrinda utzi zuen da, txirrinda ez baita dena. Gerora ere Josebak lortu, ibilbide nabarmena. Duela gutxi eskuratu du, bere titulo gorena. Herri honetan mutilarteko, zumba dantzari onena. Dantza egiten pasa omen du, Josebak hainbat denbora. Bizikletak ibiltzen zan lehen, aldapan berata gora. Ta irume izan da gero, busti zaionez polbora. Kuadrok pintatzen hasi ez danen, horren bestean gustora. Mai batek deukan metro justu hau, zirtizarta zeharkatu. Begiradakin orain Josebak, nahi gaitu biok urkatu, baina tximistak sortu du txispa, hori ezin da ukatu. Gaizki esanak gogoan hartu, ondo esanak barkatu.